lehenik eta behin, esatia, eskerrak ematia guri hona gonbidatzeagatik. Eta bigarrengoa, ni behintzat, enator txapa bat ezela soltatzea, nahiko ikasgai bazkazue, nahiko klase bazkazue, horrean nina torrakarrikan nire esperientzia kontatzea. Nio indala 2 urte zu bezala neon, uste esan diatela bigarrengo urteko zinatela, hor bigarrengo indala 2 urte hortzen neon, eta ikasten jarraitet, orduan badakit zer dan, eta zehako nahi zau ez astu nahi izaten. Ni zue bezala, tokoko zaizuen bezala, bat efegia ogain arte, ni pentsatzen dure bai, zala pasa berdan momentu bat, ez dana bate agradadoria, eta normalian ez dana guztua egiten, eta bani egun nintzen, zue bezala, segurazki, pereza hundiakin TFG hau itea. Baina nireakin aurkiun nintzen, eta aurkeztu zin APS edo ikaskuntza zerbitzu bidezko metodologia hau, motxian esplikatzeko da, junginala elkarte batea, elkarte horretan, inbarrezuna da, behar bat identifikau, eta behar horrei, zerbitzu batzun bidez, ekin behar hori. Orduan, nire kasuan esan bezala, futbolakin oso lotutan egon, eta nik esan nion, behar zeun modun bat, futbolakin lotzeko nire TFG-a, eta suertau zen, Real Sociedad Fundazioakin, indetela nire TFG-a. Orduan, esan bezala, ikaskuntza zerbitzu bidezko metodologia, Real Sociedad Fundazioakin, da atzegikin elkarlanian ibiltzea, eta badia pertsona batzuk, desgaitasun desberdinak dituztenak, gormutuak daude, sindrome daunak atenak, denetarik egia esan da, eta baitare ODS-iakin erlazionota daudela, laugarrengoakin, kasu honetan hezkuntza kalitatea, eta igualdadean reduzioa. Helburuak esateko, generalazian, batez desgaitasunak aten pertsonekin, ez da askotan lantzen empatia eta behaiei ondo hitz egitea, normalian gaizki hitz egite zaie edo beti esate zaie zertaz ez dian gai, baina haude gauza asko gai iteko dianak, eta horri irantzeko, eta baitare emozioak eta empatia. Horran nik 6 zerbitzu ditun, behaien artean ez da denak desgaitasuna duki, desgaitasuna duten horien artean, diferentzia handiak eta alde handia zeuden, horran desgaitasun gutxiago zuten horiek talde batean jarri genitun, eta beste pixka gehiago eskatenak, beste talde batzutan. Horran, lehenengo zerbitzua, sortu ditun hor ikuste dituzuen kareta horiek bezala, eta jartzen izkien, behien egunerokotasuneko ekintzak, eta jarri bertuten nola sentitzezian behaiek ekintza horietan. Adibidez zerbait ondo esate zioten nian, altza hartuten, kasu horretan kareta berde hori, gaixi sentitza alimazian, gorria. Bigarrengo egin genuen dana futbolako entornoakin, orduan elkarrizketa moduko bat rueda de prensa, kasu honetan esan genien jarri bertziala Realeko fitxaje berria izango bazian bezala, eta behien artean hobeto ezagutzeko, eman sortu nien txantioi moduko hori, eta inbertuten bata beste galdetu, gehiago jakiteko bata besten inguruan, zeba askotan emateu ez dakatela bizitza entorno horretatik kanpo, eta konturatzeko baitare gauza asko askatela eman komunian, eta aldituztela planakin behien aizi aldetan. Eta orduan behin bertuten bata besti galdetu, hori bete, eta gero batak bestia aurkezte zion, fitxaje berria izango balitz bezala. Hirugarrengoa empatia lantzeko, garrantzia handia eman genion entorno seguro bat sortziai, zeba gero ateazian testigantzak oso gorrak izan zian, batzuk esan zuzen ez zituztela inoiz ausartu kontatzea, eta olako entornoetan konturatzea bendetan nola sufritze duten, bai txikitan, eta baitare gaur egun helduak dian einean. Zeba ez detezan, baina dazkate gaztiena eukikoitu 20 urte, eta zarrena iaia 55. Eta orduan tarta handia da, baina gaur egun nahi jasatze dituen. Laugarrengoa da FIFA karta sortu den izkien, kasu honetan ez genien ritmoa, tirua eta holako gauzakin kalifikatu, baizik eta hor ikustitu zen bezala, kompañerismo, respeto, actitud, eta horrean ibartzeoten sortu nizkien hor ikustitu zuen karta horiek begin argazkiekin, eta bakoitza emazitzaion beste kide baten txartel hori, eta inbartzeoten baloratu eta gero media bat jarri, baina ez futbolistikamente, sino pertsona bezala. Bosgarrengo izan zen bingo bat ez lehen genuen begin artean elkarlan hori sustatzeko, elkarrizketa hori sustatzeko,
Eta, bueno, hau ja bigarrengo taldeakin izan zen, pixkat ezgaitasun gehiago zekaen horiekin, eta horren askoz bisualagoak izan bertzean eta informazio gutxikin. Eta azkenengo gunean, gure genuen behekin entrenamendu moduko bat, patxanga moduko bat, gure jolastu genuen, taldetan, lehenengo futbolen genuen, eta gero bukaeran maiketako moduko bat prestatu genuen. Hor talde guztiaz elkartu zian, bai lehenengo taldekoak, bai bigarren taldekoak, eta elkar gurutzatu zian, bakoitza ze ikasi izun. Hau izan zen, gutxi horrela zerbitzua, nahi honek ze eman dite bai, esan bezala, TFG haitia, esun tostoi hori, azkenean guztu haitia, eta ez zitaitela bate kostatu itea. Bestaldere irekizkitela, kasu honetan lan munduko eskaintza hori, Oain Real Sociedad Fundazioan lanian dabielako ere bai. Horran daure baina ikustia, TFG-ak askotan, ematu gunez ez, baina nahi bizitza aldatu dit aspektu horretan, eta baina aldetezan ere bai, lanbide horretan daola, nire TFG-a gatikan, eta hoxe, eskarrak eman, Real Sociedad Fundazioa da atzegiri. Eta nire partez, listo. Bueno, egunon, kaixo, eta lehenik eta behin eskerrik asko, gaurko mainguru honetara gonbidatzagatik. Beno, nire kasuan, nik ere nire esperientziatik egingo du, nire master amaierako lan aurkeztuko dizuet, izenburua du, literatura bigarren hezkuntzako bizikidetzarako tresna gisa, ikaskuntza zerbitzuen oinarritutako proiektu bat, Aiza Galarraga eta biok egin genuena, eta beno. Egiari zor, lan honetan ez genuen ikaskuntza zerbitzuetan ohikoa den formula jarraitu, gure abuia puntua beste bat izan zen, honako galdera hau, nola erabil dezakegu literatura ikastetxe bateko ikasleen arteko bizikidetza hobetzeko ez, nola baliatu ikasgelan literaturak berezko duen potentzialitate hori, eta galdera honi bueltaka ohartu ginen praktika eskatzen zuela, ez? Nola erabil dezakegu, nola egin dezakegu, egin dezagun. Eta pixkat hortik sortu zen ikaskuntza zerbitzuaren bidez egiteko ideia, eta azken batean ikaskuntza zerbitzuak eskaintzen zegulako hezkuntza jarduera koherente bakar batean helburu asko betetzea. Alde batetik master amaierako lan bati dagozkion helburuak betetzea, eta aldi berean gaitasun akademiko eta profesionalak praktikaren bidez garatzea, baina aldi berean praktika horrek bazekarren ikastetxe bateko bizikidetza behar bati erantzuteko materiala sortzea eta bide batez zerbitzu ez zuzen bat eskaintzea ikastetxe horri. Egia esan, 6 hilabeteko lana izan zen, eta gaur laburtuko dizuet pixka bat azkar, 3 urratsetan. Lehenengoa izan zen zentroko profesionalekin elkartzea, bizikidetza behar horiek, elkarbizitza problematika horiek identifikatzeko, hemen eman genuen ikaskuntza zerbitzuko lehen urrats hori ez, identifikatze hori, eta ostean horren gainean sortu genuen material didaktikoa, diseinatu genituen baliabideak, eta ostean bueltan itzuli ikastetxera, eta azken urratsa izan zen ebaluaketarena. Eta zer da sortu genuen materiala? Alde batetik aipatu, profesionalekin elkartu ginenean, eurek 9 auzi aipatu zizkigutela, eta 9 auzi horien gainean sortu genituen 9 ipuin, horiekin egin genuen ipuin bilduma bat, eta behin ipuin bilduma eginda sortu genuen hori ikasgelan lantzeko material didaktikoa, irakasleentzako gida, ikasegoera eta ikasegoera hori garatzeko ariketak. Kasu honetan DBH bateko ikasleentzat izan zen eta 13 saiokoa. Eta azken urratsa ebaluaketarena izan zen, kasu honetan oro har galdetegien bidez egin genuen, bai zerbitzuaren hartzaileei, bai zerbitzua bera garatu zuen ikasleari, hau da nahi egindako autoebaluaketen bidez,
eta amaieran idazlan laburren bat egin nuen, pixkat hausnarketa batekin, landutako balore eta onurak zehazteko. Eta emaitza egia esan nahiko positiboa, edo oso positiboa izan zela aitortu behar dut, zerbitzuaren hartzaiek esan zigutenaren arabera oso erabilgarria, egokia, baliagarria izan zen. Eta ikaskuntzari dagokionean lortu genuen, hasieran geure buruari bota genion galdera horri erantzutea. Eta horrek azken batean zentzua eman zion master amaierako lan bati, eta esanguratsu bilakatu zuen ikaskuntza. Gainera, izan zen pixka bat iraian masterrean hasitako hausnarketa zikloaren jarraipena, eta nire partetik aipatu niri lagundu zidala gehien bat testu inguruetara egokitzen ikasteko eta pixka flexibilitate hori garatzeko, pixkat kostatzen zaidala. Eta gainera baita aipatu ez zitzaion identidadean nire kasuan mintzat badakit etengabeko prozesua dela eta une oro dijoala evoluzionatzen, baina nire kasuan bai izan zela giltzarri bat eta bai jarri zituela identitate horren zimentuak. Eta bixe, eskerrik asko.